Egia esan, ez dakit zer egiten lan dira, Fernando Juárez naiz, Muskizko udal liburutegiaren liburuzaina, berez nire herriko liburuzaina. Eta, bueno, badut, handi bat, edakidala ez ezaten. Teresak esan zidan etortzeko kontatzera, ikusten duen izango zela petit komite, eta, bueno, bada petit komite, baina badira ja jardunaldi joko bat. Ikusi dut, jardunaldien leloa dela open access. Nire zaituko, nire kontako dut, zer gertatu den, nire liburutegian lanean hasi nintzenetik ona. Izan den liburutegiaren ibilbidea. Eta uste dut, ibilbide hori aztertzen baldin badugu, ondorio, bueno, nahiko ondorio onak aterako ditugu. Ikusiko dugu nola garatu den gizartea, nola gizarte horren garapenak ekarri dauen aldaketa. Tituloa da erderakada hutsa, eta hori, hau da nazmantu nuen beraz, hartu eskuntza bera da, eta nabaituko duzue batzutan hori esaldiak, eziodean ditzen dut. Bueno, al grano. Benetako leloa da, nora doa gure herriko liburutegia. Zuen herriko liburutegia ezagutzen dituzue? Ez? Bale, ez zarete normalean ez zarete joatea liburutegietara. Bai? Zer da liburutegi bat? Zer da liburutegi bat? Bueno, nik emango dut nire azalpena. Niretzat liburutegi bat da nire hori bidea. Nire joaten da liburutegira horretzen diratalako. Ina zinintzen joaten liburutegira, liburuzaina bihurtu nintzenean. Nire nezibiz izan liburutegi gabiltzailean. Zuek? Bai. Zuek zer erabiltzen dituzue? Liburutegian dagoen informazioa edo liburutegian dauden mailak eta aurkiak. Zein da zuentzat liburutegiak eskaintzen duen zerbitzurik garrantzitsuena? Informazioa edo isiltasuna? Zuek behar duzuena egiteko liburutegia beharko duzue edo gela isil bat mahai eta aurki eroso batzuekin. Bueno, bale. Nora da gure betiko liburutegia? Hausnarketa, espero dut egin. Ordu honetan, sakontasunean sartzea bueno, jazkintzen lanean liburutegian, laro denaren markadaren azken liburutegia. Adina batik, zuek igual, zematote ikusuro eta diku ez, eta diku. Ez? Inoiz, hori la Naval, Euskalduna, la General Electrica eta horbakoak, entzun dituzuen? Bai? Ezkerraldean zegoen industriaren zer entzun duzuen? Bai, eta? Bueno, landia zinintzen lanean, justu hori desagertu zenean. Hori zen industria gizartea, Bizkaiko ezkerraldea bazen industria gizartearen eredua, eta hori, 80 martxaran, porrot egin zuen. Porrot egin zuen, azpiegituretan eta dirutan oinarritutako estruktura. Bueno, industria gizartean, beharrezkoa ziren azpiegiturak, beharrezkoa ziren diruak, eta bagenuen denbora eta espazio kontzeptu zehatz bat. Eta kontzeptu hori zen, gauza bat egiteko, egin behar du, leku baten, ordu baten. Bai? Liburutegira joateko, joan behar du. Goizeko ez dakiz ordutatik, arratzaldeko ez dakiz ordutara. Zer bestela zarratuta dago. Eta zarratuta baldin badago ezin dut, ez dendurik hartu eta ez desan ikasteko. Bai? Hori da,
industria gizartearen eredu mentala, estruktura mentala. Zer gertatzen da? Zuek jaio zaretela informazioaren gizartean. Informazioaren gizartean, denbora eta espazioaren kontzeptuak erabat aldatu egin dira. Ja, liburutegi erabiltzeko ez duzu jo behar, ordutegi zehatz baten. Teoriaz, zerbitzuak badaude, 24 ordu egunero, 7 egun astero. Bale? 4x7 kontzeptu hori, bai? Eta, azpiegitura kondino oso barrezkoak izaten dira, baina badago beste kontzeptu bat, eta beste kontzeptu dira malgutasuna, flexibilitatea. Gauzak egiteko flexibilitatea. Bueno, informazio gizarte honetan hori badaude, batzuk, Javier Etxebarriak izaten du, el tercer entorno, edo Castells, sociedade. Hori da. Ni justu hasi nintzen lanean, industria gizartearen azkenengo momentuetan, ondino zenekin azkenengo momentuak zirela, eta behin bagaude informazio gizartean. Eta aztertuz nola aldatu den nire liburutegia, nik uste dut ibilbidea nola geratu den ikusteko aukera izango duguna. Zer gertatzen da? Aldaketa sortatzen denean, gure estruktura mentala egokitu behar dela. Egokitu behar dela, eta batzuk egokitze prozesu horretan mehatxuak ikusten ditugu, eta beste batzuk aukerak ikusten ditugu. Nortzuk ikusten dituzte mehatxuak oso ondo bizi direnak. Ni egoera baten oso eroso bardin badago, egoera horren aldaketak normalean kezkatzen da. Ze normalean oberantz ez du egingo. Kontrakoa, nire eguneroko egoera oso kaskarra baldin bada, aldaketa prozesu horretan aurrian aukera bat izango dut, nire bizi batintzak hobetzeko. Tesi horretan, mehatxua eta aukeren artean mugitzen gara. Mugitu gara liburutegiak, kazetaritzan bebai horretan zaudete, eta kasu konkretu honetan, niretzat aukera izan da, teknologia, aukera eman didalako aurrera egiten. Nik, beste batzuk, orain, informazio gizartean teknologiaren papera oso importantea da. Batzuk teknologiaren garapenean arazo bat ikusten dute. Nik ikusten dut, aurrera pauso egiteko aukera bat. Baina, aurrera pauso egiteko aukera bat ikusteko jarrera baikor bat duti beharko. Nire egunerokotasunan, jarrera baikorra baldin ez badauka, beti egongo naz, hori, mehatxuak ikusten. Jarrera baikorra baldin bada, segurazki aukerak ikusteko. Innovazio egiteko, jarrera baikor bat duti beharko. Gizarte industrialean, innovazio egiteko dirua behar zen, nire herrian ez dago diru askorik. Baina, informazio gizartean, diruaz gain, behar dena bada jarrera. Oso teknologia merkea da, eta kurba de aprendizaje delako hori bebai merkea. Lokatzen gara? Bueno, hau da nire herriko liburutegia, hau da kulturetzea. Ni hasi nintzenean liburutegia bazen justu zati hau, eta 20 urte pasata gero, lortu dutea bigarren solairu. Zera bat inbasoazte, hori okituz. Bueno, zer motako liburutegia zen, ni hasi nintzenean? Zen liburutegi zaindari bat. Eta zer da liburutegi zaindari bat? Batez horma, apalaz beterik, apalategitan liburu itxi, liburutegia, baina libidez, liburu asko, eta zergatik zaindaria? Zaindaria, guk zaindariak nirako. Fondoen zaindariak, laniztegin zaindariak. Liburutegi hon bat dukitzeko zer behar zen? Behar zen bilduma lortzeko dirua, eta dirua aukita, bilduma erosita zer behar genuen, metro karratuak. Guk muskizen bitzi, 250 metro karratuak, 10.000 biztanleko bitzi.
zer da egunero. Guk erabiltzailea behar genuen egunero. Guk zerbitzu emateko, esaten genuen erabiltzaileari joateko egunero liburutegira. Liburu bat bai egonatzeko, liburutegira joandatzen duen. Galdera bat egiteko, liburutegira joandatzen duen. Bai? Eguneroko bizita. Eta egunero horrek markatzen zituen estadistika. Eta estadistikak esaten baldin bazuen, erabiltzailea eskumen dituela, agian alkateak zitu gehiago non guztuen. Agian. Gero, bueno, gure lana zen, gure bitumaren kudeaketa, gure liburutegia bukatzen zen, mugak ziren horma. Hormatik ara, ja esen gure liburutegia. Bai? Eta nire herriko liburutegiak esuan zer ikusirik ondoko herriaren liburutegiarekin. Are ditziago, Donostiako liburutegiarekin. Eta are ditziago, Valladolid, Sevilla, edo zera, liburutegiekin. Zein zen nire erabiltzailea, nire liburutegiko atea zabaltzen zuen. Erabiltzailearekin informazioa eskaintzen zen, eta guk ezberak egiten genien erabiltzaileei, gu orten den, alto baten, orain gauden moduan. Eta ni umore honez baldin banengoen, ematen duen informazioa, eta umore txarrez baldin banengoen, ez duen emoten. Eta, zer bilatzen genuen? Fidelizazioa. Zer da fidelizazioa? Zerbitzu hon bat eman ezkero, suposatzen zen, jendea negozen. Jendea etortzean, egunerokotasuna hori lantzean, estadistikak gora, dirua gora, infrastruktura gora. Bueno, zer gertatu zen, 80. Hamarkada horretan. Izan zen, euskalduna desagertu zenekoa, general desagertu zenekoa. Orain krisi garaian gauden. 80. hamarkadan beste krisi garaia sakon baten mutuko da egun dugu. Lehen aipatu dut, nola gizarte industrialean diru oso importantea zen. Hau da, gertatu zena, diru barik geratu ginenean. Ez dirurik, ez fondorik, ez ez. Bai? Mailegutasa berantz. Zer gertatu zen 94, Bueno, azteko, ordenagailu bat erosi genuela. Kontakeria gutza dirudi, baina behitusiko dut dela, edo esan izan kontakeria. Da gero, finanziazio iturri berriak topatu genituela. Alde batek ditu Eusko Jaurlaritza, gero udalaken eta guztien badakizue badagoela Petronor. Bueno, Petronor zuen diru asko emoten, baina bai zozen fonduak erosiko. Bueno, guk ja ikusi genuen eredu horrekin arazo pilo ikiko genituela gure zerbitzu eskaintzeko. Ez ginen kapasa horrekin zozer eskaintzeko. Da, ikusi genuen behar genuela ondoko liburutegien laguntza, ondoko liburutegien profesionalen laguntza, azken finean hau da open access. Solidaritatea besteen ideiak eta